aste ugari eman ditugu, gure etxean sartuta, batzuk bertatik lanean eta, besteak lana galduta, asko gaixorik bi aste luze, logelan isolatuta, hau gainditzea lortuko dugu, auzo guztia batuta, asko gaixorik bi aste luze, logelan isolatuta, hau gainditzea lortuko dugu, auzo guztia batuta. Zortzitan txalo egin ondoren, balkoitan gelditzen gera, txistuarekin da Alejandro, auzoko akalaitzera. Zapi zuria aurrera eta, zapi zuria atzera, gure auzoa bizirik dago, orain inoiz ez bezela. Zapi zuria aurrera eta, zapi zuria atzera, gure auzoa bizirik dago, orain inoiz ez bezela. Aurtengo urten ez dugu izango, festarik gure auzoan, danborotxak ta erromeriak, orain txeditut gogoan. Laster egongo gara kalean, edo taberna zuloan, bitarten ontan segi ezagun, gure leiotik kantuan. Laster egongo gara kalean, edo taberna zuloan, bitarten ontan segi dezagun, gure leiotik kantuan. Maiatzaren 21ean, Santa Marina eguna, urtero legez arrotasunez, denok ospatzen duguna. Aurten desberdina izan arren, guretzat betik utxuna. Utzi gaituzten guztiengatik, kopa guztiak zerura. Aurten desberdina izan arren, guretzat betik utxuna. Utzi gaituzten guztiengatik, kopa guztiak zerura.